Argentinatik Afrikara goaz, Ginea Konakrira goaz. Izan ere gure hurrengo konbidaoa orain dela egun gutxi etorri da Afrikako herrialde txiki hontatik. Eusko Jaurlaritzak kanpora begira daukan gazteak lankidetzan programaren bitartez, urterik urte, 10, 12, 13, 14 talde sortzen dira, eta horiek kontinente diferentetan bideratzen dira, Afrika, Hego Amerika izaten dira hartzaile nagusiak, eta Eva Muro, gure hurrengo hizlaria, Ginea Konakrin egon berri da, hango nekazal eremuan, landa eremuan lanean dabiltzan emakumen lan baldintzak ezagutzen, haien ohiturak aztertzen, haiengandik ikasten segurutik ere, eta haien egunerokotasuna partekatzen. Bere bizipenak entzuteko irrikitan gaude, txalo bero baten bitartez ongi etorri eman diezaiogun. Arratsaldeon, mila esker hemen egoteagatik. Esan duenez, pixka bat kontatuko dizuet nola iritsi nintzen erabaki hau hartzera, atzerrira boluntariotzak egiteko erabaki hartzeko. Ni biologa naiz, esan duten bezala, master bat ikasi nuen ingurumena kontserbatzeko arlo honetan lan egiteko, eta ingurumenaren arloan lan egiteko oso ohikoa da kobratzen duzun lan bat eduki baino lehen boluntariotza pilo bat egitea edo praktika desberdinak. Beraz, ni urte batzuk eman nituen gauza desberdinak egiten, oso denboraldi polita izan zen niretzat. Baina batean sentitzen hasi nuen lan bat aurkitzeko, lan egonkor bat aurkitzeko inguruko presioa. Azkenean nire lagunak sentitzen hasi nuen nire lagunak aurrera kasi joatzela, eta ni pixka bat atzean gelditzen nintzela, nire lagunak pixu batean zeuden edo bikotearekin. Orduan, lana bilatzeko orduan, oso prozesu zaila izan zen niretzat. Oraindik ez daukat erantzuna, baina ezinezkoa zen lan bat aurkitzea. Eta hori niregan, nire buruarengan segurtasun falta handia eragin zuen, beldurra nuen gauza desberdinak hasteko, erabakiak hartzeko gaitasuna galdu nuen beldurragatik, eta nolabaiteko bukle batean sartu nintzen, batere polita, eta egoera honetatik atzerrira boluntariotza bat egiteko ideia jaio zen. Atzerrira joateko erabaki hau arrazoi desberdinengatik hartu nuen. Alde batetik momentuan nire kezka handiena zen lana aurkitzea, beraz pentsatu nuen esperientzia gehiago lortuko nuela, eta horretarako bolunteriotza bat egitea aproposa zela. Beraz, harremanetan jarri nintzen, kasu honetan Boliviako animaliak gaixo zeuden edo zauriak zituzten animaliak zaintzeko, eta beste arrazoia, ni aspalditik neukan gogoak Hego Ameriketara joateko eta bidai luze bat egiteko nire kabuz. Beraz, bi ideiak batu nituen eta Boliviara joan nintzen 2 hilabete bat babeslekuan eman nuen, eta beste hilabete bat egon nintzen nire kabuz bidaiatzen. Lehenengo esperientzia izan zen niretzat, eta kriston polita izan zen. Eta nire sorpresa izan zen, bidai hau prestatzen ari nintzen bitartean, Euskal Gazteria lankidetzan programatik deitu nindutela. Hautatua izan nintzela esateko. Beraz, zalantza asko izan ondoren, erabaki nuen programa honi ere aukera bat ematea eta ikustea zer bidetik eramango nezakela. Eta hautaketa prozesu desberdinak gainditu ondoren, Gineara joango nintzela esan zidaten. Berriz ere sorpresa handia izan zen, niretzat, nire plan guztiak giratu egin ziren, plana pixka bat berrantolatu egin nuen,
Bueno, berez nik pentsatzen nuelako Hego Ameriketara bidalduko nindutela, probabilitateagatik ginen 81 gazte ginen eta zeuden 8 plaza Afrikara joateko. Beraz, ni plan guztian neukan nire buruan Bolivira joango nintzen eta Donostik pasa gabe hurrengo herrialdera joango nintzen, baina bizitza bera da, planak aldatu egin ziren eta nik kriston pozik jarri nintzen aukera oso polita zelako, Afrikara joatea zaila delako eta erraztasun hauekin. Beraz, modu honetan Bolivara joan nintzen eta batean bi bidai oso desberdin neukan nire aurrean. Beldur pixkat izan nuen oso juntu zeudelako eta pentsatzen nuen ez nuela denborarik izango bi esperientziak barrenatzeko. Batez ere Boliviako esperientzia barrenatzeko, baina azkenean horrela egin nuen. Eta Boliviarako bidaia izan zen, askoz pertsonalagoa pentsatzen dut. Azken finean, bertan sentitu nituen sentsazio guztiak oso guztiak positiboak izan ziren, oso pertsonalak niretzat azkenean momentu guztian, erabaki guztiak zure esku egoteak, segurtasun handia, lehen aipatu dudan segurtasun falta guztiz berreskuratu egin nuen. Nire burua modu honetan desafiatzea motivazio handia izan zen niretzat eta egunero erronka desberdinak gainditu behar izan nituen. Azkenean hori zu bakarrik zaude bidai horretan, zu eta herrialdetako jendea, oso importantea da niretzat, azkenean gehienetan laguntza behar izaten dezulako eta apoio behar dezulako. Jendearengan konfiantza handia bota behar dezu, azkenean zure bidaia jarraitzeko. Eta Boliviatik oso pozik bueltatu nintzen, konfiantza handiarekin, eta hilabete bat edo geroago Gineara joan nintzen. Eta Ginearako bidaia oso, esan dut oso desberdina izan zela, Gineara joateko orduan beste kide batekin joan nintzen. Patrizia azkenean nire aizpa bihurtu zena. Gero bertan talde bat, gure ONG-ko taldeak gure zain zegoen, gu zainduko gintuen jendea genuen, ez geunden bertan bakarrik eskerrak. Eta proiektu bat genuen, helburu bat genuen, etxea, guztia antolatuta zegoen. Eta Gineari buruz hitz egiten dudanean, iristen zaidan lehenengo hitza erronka da. Hau izan zen erronkaz betetako bidai bat. Eguneroko jarduerak erronka bat zen guretzat, erronka politak, baina azken finean bertan kultura eta erlijioa bertan musulmanak dira. Eta txoke kulturala oso handia da, eta guretzat zaila zen batzuetan kulturako gauzak ulertzea, hau zen berez erronka guretzat. Gauza asko kulturan oinarrituta edo erlijioan oinarrituta egiten zituztelako, eta azken finean guk hazi garen gizartea oso ezberdina da, beste realitate bat da. Eta ikusi genuen erlijioa eta kultura pisu handia duela haien bizitzan, bizitzako alderdi askotan, alderdi asko definitzen dutela ezkontzeko orduan, umeak izateko orduan, eta da nola erlijioa da justifikazio moduko bat, hau erlijioagatik da.
Eta hori guretzak oso zeia zen edo emakumeren posizio hau beste gauza izan zen, emakumeren gutxiespena, bertan emakumearen garapen pertsonala eta profesionala ezinezkoa da. Baina, bidean daude. Eta, hango bizi baldintzetara egokitzea, ere beste, nire pertsonalki asko gustatzen zait, esan dudan bezala, nire burua desafiatzea, eta uste dut Patrizia eta nik sorte handia izan genuela elkarrekin oso ondo moldatu ginelako. Eta uste dut gai izan ginela hori moldatzeko, pixka bat, azkenean gauza asko daude, baina arropa garbitzeko denbora gehiegi behar izaten genuen, edo dutxa bat hartzeko saia zen, merkatura barazkiak hartzea zen abentura bat guretzat, baina oso azkenean divertigarria zen guretzat. Eta hau guztiarekin esan nahi dudana da, hori, bi bidai esker gauzak oso desberdinak ikasi nituela, oso esperientzia desberdinak bat izan zen baliteke kulturalagoa, bestea pertsonalagoa, baina hau dela berez bizipen desberdinak izatearen alderdi aberasgarriena. Eta oraintxe ni pertsonalki esango dut oraindik galduta nagoela, ez dut gezurrik esango hemen, baina oraindik pixkat ginean nago, baina ere esan dezaket oso harro nagoela hartu ditudan erabakiak hartzeagatik. Asko ikasi dudalako, batzuetan nire argazkiak ikusten ditut eta esaten dut, ostras, hemen egon naiz, gauza asko egin ditut. Hori, oso harro nagoela erabakiak hartzeagatik, eta hitzalde hau prestatzen bitartean, niretzat oso baliogarri izan da, pixka bat guzti hori gertatu zaidan guzti honi buruz hausnartzeko. Eta, 3 puntu atera ditut oso argi, oso modu simple batean azalduko dizuet. Hasteko, bada mota honetako esperientziak, abenturak, gauza berriak probatzea beti aberasgarri izango dela. Nire ustez, ez dago alde txarrarik, dirua baliteke diru pixka bat behar da, baina dena nire ustez abantaiak izango dira. Naiz eta batzuetan egungo horrak izan, beti klitxe bat dirudi, baina egia da azkenean ikaskuntza bat dela. Beste gauza bat ikusi dena da munduan jendea ona dela, hau beste gauza oso simplea eta badirudi zentzugabea dela, baina nire esperientziagatik eta ezagutu den jendeagatik esan dezaket jende gehiago dagoela zu laguntzeko prest, zu izorratzeko prest baino, eta konfiantza pixka bat esan behar dugula gure inguruko pertsonengan eta ezagutzen ez ditugun pertsonengan ere. Azkenean batzuetan gure hurrengo pausa pertsona horiengan dagoelako, horien esku. Eta, hau bukatu nahi dut esaten, egokitzapen gaitasunari buruz bizi dudunagatik uste dudala gizakiak ematen duela egokitzapen gaitasunari dagokionez mugarik ez daukagula. Azkenean, nik uste dut egia dela, azkenean interes pixkarekin eta esfortzu pixkarekin aurrean daukaguna gainditzeko gai izango garela. Eta, hau da nire aportazioa. Gure esker. Eskerrik asko, Eba, mila esker. Gero, Ebak komentautakoaren inguruan galderak egiteko aukera gongo